Duala edo dual diplomaren programa Akademika Internacional Studiesek eskaintzen dauen programa bat da. Bertan bi titulazio lortzen dozuz. Hemengo batxergoko titulazioa eta Estatu Batuetako batxergoko titulazioa bai. Dala high schooleko titulazioa. Egia da, dual diploman egiten dugu zen lanak errezak direla, haiek materiala oso ondo prestatuta egoten digutelako, eta ezer entregatu aurretik errubrika daukagulako jakiteko zehatz-mehatz zer eskatzen dute. Hala eta guztiz ere, antolaketa oso garrantzitsua da. Eskolako eta dualeko lanak antolatu egin behar dira. Astero lan bat edo gehiago eduki ditzakezu. Horregatik, esfortzu eta antolaketa oso garrantzitsua da. Hasieran esan erraza izan, plataforma eta metodologia berriak zirelako eta guzti hori. Baina, hori, lehen hilabetearen amaierarako desagertu zen, ze ohitura hartu nuen eta hortik aurrera asko disfrutatu dut eta asko ikasi dut, bai bideodeiak egiten eta bai lanak egiten. Duala ez da ingelesa ikasteko programa bakarrik, dualagaz ikasten da arduratsua izaten, besteen lanak baloratzen, edo zein erantzun eman aurretik hausnarketa sakona egiten eta gero arrazoitzen. Hau da, orokorrean, dualagaz lortu alda gauzen inguruko ikuspegi sakonagoa. Dualak eragin zuzera du ikasleen hazkunde akademikoan eta baita pertsonalean ere. Horregaitik, dualak guztiz gomendatzen dudan esperientzia bat da.